miseriari inore zaio mintzatzen bizitza da eriotza saltzen dute epetan kamelu eta bankariek Zara, esan diazuenez, Gipuzkoan oso harrera ona izan duzu eta, kontzertu aldetik nahiko ondo hemen zabiltzate. Bueno, hombre, ondo, bai, nik uste du ondo gabiltzala, ez, zeren, sekulan ez gendun pesatzen, zazpi fetxa izatea horrela buruan, ez, guretzako ide, bazakit, zientzia fikzio, ez. Beste batzuentzat, normala izaten bada ere. Eta Gipuzkoan izatea batez ere zergaitik uste duzu izan dela, edo zergaitik ote den? Ez que, modu guztietan gu nahiko harriturik gabiltza asunto horrekin, ez? Nafarroan ez dugu batea arrakastarik euki. Agian izan daiteke, gure abestiak euskal irratietan ibili dilaik eta bazakit arrakasta izan dutelako, baina Nafarroan ez daituzte irratietan ez inun topatu, ez? Baizik eta, egunkarian eta eginen, eta, en fin, hango enkuari batzutan ere, eta ez da gutxi batzu baitugu, baino arrakastaren aldetik, hemen, ez dakit, baskongadetan edo, naiz eta triste izan. Desde ese momento empezamos a ensayar en Eraso, ya sale el primer disco de Balerdi enseguida, lo grabamos rápido, primero hacemos una maqueta, luego grabamos el primer disco, y luego grabamos en el 94 que grabamos en Lorenzo Records, el de Esgaragaldú, y luego el año 87 grabamos el Ove Beingorri Ezenes Betiori, o algo así, siempre me parece un título muy difícil. Y yo ahí ya lo dejo. El año 88 muere mi mujer. Muere un poco antes, pero yo ya necesito un poco de paz y tranquilidad y ya tocar en un grupo ya me representa, es un jaleo total. Entonces lo dejo y hasta el año 2006 no volveré otra vez a tocar en realidad. Marino, difusio aldetik ze nahiak edo dituzue? Kanpo difusio bat interesatzen zaizue edo hemen geratzeko interesa dauzkazue bakarrik? Creo que te he entendido. Guri jotzea da gustatzen zaiguna. Orduan, berdin zaigu deniati deitzen badigute hemen jotzea edo ifarraldean, edo Alemaniara joatea. Nahi duguna jotzea da. Eta horri buruz, jarri zaizue begi aurrean adibidez Europara juteko ideiaren bat edo ez duzu aukerarik izan edo... Guri gustatuko litzaiguke batzakin Maldibetara joatea jotzea, ez?
ez dakit, ez modu guztietan gu oso talde lasaiak gera, ez, alde horretatik. Eta, bueno, ez litzai guke bate inporta hori Alemaniara edo Kanarias eta jotzea jutea. Ja. Bueno, eta noski, ez dakit txolioa den edo ez, baina bideoklipa grabatu berria duzue. Eta zeinen eskutik etorri da, aukera hori? Bueno, disketxearen eskutik ez, prestatu zuten gutxi gara, oso demora gutxitan grabatzeko, eta, bueno, guk ere parte hartu genuen montajean, eta horrela egin. Bueno, eta ze medioekin kontatu duzu, errestasunak eta izan dituzue? Bueno, kamera hon bat, Bai, esan medioak izan dituzue, ez? Bai, zine kamaraz zen, eta gainera, bueno, kameraren atzean zegoena oso, ez dakit, lagun eta realizador trebea dela uste dut, bai, Manolo Gil. Hortxe daukazue, Balerdi Balerdiren bideoklipa. Pantailaren aurrean pasa behar duzu eguna, teklatua sakatzea hoixe da zeure lana. Automata bezala sentitzen zara askotan, eta batean zure burbuinean dolu goxo bat entzuten da. Ez dakizu zertaz, baina zure baitan zurara samur bat egatzen da. Testu liburu guztiak mai gainean utzita, kalkulagailu eta mapamundi mutua, oizko etxeko lana ez da nola nahikoa, eta batean zure burbuinean dolu goxo bat entzuten da. Ez dakizu zertaz, baina zure baitan zurara samur bat egatzen da. Mostradore atzean baratau nahi biltzen zara, bezeroen begiak zuregan itxasita, lanean zaude baina gogoa ez bertan, eta batean zure burbuinean dolu goxo bat entzuten da. Ez dakizu zertaz, baina zure baitan zirrara samur bat egatzen da. Eta batean zure burbuinean dolu goxo bat entzuten da. Ez dakizu zertaz, baina zure baitan zirrara samur bat egatzen da. Y bueno, en 2006 les vuelvo a pinchar, hasta que vuelvan a tocar al Zara y al Toño, hacemos Balerdi Erdi, porque en realidad no somos los 5 Balerdi, sino que somos 3, ¿no?
Hacemos una mini gira de 6 sitios y lo dejamos, pero claro, ellos ya les ha aprendido la historia y vuelven a rehacer Balerdi Balerdi ya desde entonces hasta ahora, ¿no? Bueno, ba, Marino eta Zara, mila esker etortzagatik. Baita zuri ere. Toño, zuri ere bai. Ikastetxetatik kanpo entzun dadila euskara.